Gotzainak izendatutako parrokoak irailean zehar hasi ziren parrokia berrietan euren lanetan. Izendapenen data gure weborriko agendan dituzu eskura. Sorkuntzaren garaia 2024 martxan da jada. Sorkuntza zaintzaren aldeko munduko otoiz jardunaldia Asisko San Frantziskoren egunean ekologiaren zaindaria urriaren 4an amaituko da. Leloa honoko hau da, itxaropen zuegon eta sorkuntzarekin batekin informazio guztia elizagipuzkoa.org-en topatuko duzu. Oñatiko elkartasunari esker, emakumentzako prestakuntza tailer bat inauguratu da Gineako Dagelerrian. Aurretik martxan zegoen aurre eskolarekin bateginez. Parrokiak bultzatu du proiektu solidarioa eta bertatik bertara Manu Egainak ezagutu du Eliz Barrutiaren izenean. Jainkoa bere herriarekin dabil izenburupean 2024ko migratzailearen eta errefuxiatuaren mundu jardunaldiari begira, Frantzisko Aitasantuak bidaia bat elkarrekin egitera gonbidatzen gaitu. Modu sinodalean benetako herria ere egitzeko oztopo eta mehatxe guztiak gaindituz. Aitasantuaren bideo eta kanpainaren materialak elizagipuzkoa.org-en dituzu eskura.